Pertsonaia da? Ez. Leku bada? Bai. Kosta? Bai. Natura? Bai. Saranto mendilla? Bai, batu dek. Aizkarra. Herrikoa, herrian. Pertsona bat. Pertsona alda, Valentziaga. Bertsola ja? Bai. Bai. Ya está, txapelduna da, haundilea. Maialen Luján, bio. Pertsonai bat, Ez. leku bat, gauza bat. Ez. Pertsonakin lotuta da, ez da pertsona bat. Deskribapen bat. Erdakat zaiena. Nolabait zerbaiten jabe zehala esaten dizuna. Zeu ere basea? Bai. Getaiarra. Getaiarrak? Bai, bueno, Horrez gain? getaian bakarrik Horrez gain? eskokatu. Euskalduna. Hori da, hori bai. Euskaldunak. Hori da. Zer pentsatu duzu txartelean Euskalduna jartzen zuela ikusitakoan? Erra galdera. Nire etorri zaiana, ze saia. Bai, nire Oso bai. saia. Egia esan arrotasuna, bai? Suertia, hemen jaiotzia. Herri hontan bereziki. Nei dana positiboa etortu zait egia esan. Bakarrikan geho dago gauza, Euskalduna zer egiten zakon. Nik Euskalduna hitzen detenean aurrenengo zea da, aurrenengo pentsatzen dutena da euskera dakina, euskera duna. Bai, edo, nik uste dut bai badaudela baita ere moduak euskera maitatzeko eta errespetatzeko nahiz eta ez jakin. Igual pertsona batzu badea edo hasten nahi dianak, ikasten nahi dianak, edo gerturatzen nahi dianak hizkuntzare, nahi iruditzen zait jakitetik gain, euskera jakitetik gain, euskalduna izatea zabalagora izan daitekela, ez? Euskal kultura konsumitzea, gustatzea, nik uste dut hori zabalduen behar deula, ez? Nire 4 urteko semien gelan erdiak guraso atzerretarrak dituzten umiak dira, getai batean, momentu honetan. Orduan, horiek ere nolabait sartuen behar dira gure euskaldunen talde honetan, ez? Integrazioa behar dugu, bestela gutxitzen jungo behar. Hizkuntzak asko laguntzen du integrazio horretan. Azken kale neurketen arabera, euskararen erabilerak behera egin du herrian. Ni gainea asko ikusten nahi naiz umetan. Eta gero, umia dia etorkizuna. Eta horrek ezka mateu. Nik uste ze kontsumitzen dan ere oso importantia dela. Dazkae, kanal pilo bat, kate pilo bat. Hori ze hizkuntzetan daun? Izan leike gazteleraz, izan leike inglesez. Baina nik ikustete bai, jende gaztiare bai bat horrela fuerte, erderakin. Eta nik uste getaiak dakan gauza berezi badala danok euskera ziten deuna, eta hemen euskerak gehien euskera entzuten dena, baina hemendikan 2 kilometrotako herri batea ateatzea eta erdera asko entzutea. Eta ez etorkinak bakarrik, jende gaztiare bai, eta betik handatozenak bai. Kanpoko jende asko torriak eta ira. Eta guri pixkat iten dio obligatu ez, baina gu juten geha, erdera zitzita azkenean entintzuko. Baina askotan erruak gu geha. Zeratik ikusten dut, honek ez daki euskeraz. Itxurez bakarrikan, Nik horre esango nuke dala ohitura. Segun zein pertsonekin, oitzezean Bai. erara, zara esan, ni zurekin beti euskera zin baldin badet, oso zaila ingo zait, zuri erdera zitia. Baina honekin beti nahiz da jakin euskeraz dakila erdera zin baldin badet, beste egoera bategatik, ertengo izgera. Geo da, erabilera erdizkaitia. Bai, batzuetan igual akomplejatu itegea, ez? Nik uste, euskera zitia errespetu falta bat balitzake bezala, eta igual bai. Igual komplejo hori kendu inberko genduk eta kaixo egun hon da, ez? Hori sinestu arazi indi dute igual pixkat, eh? Nik hori... Barnera o puntu bai, bat? hori barnera eta nik uste... Bai, kendu inberko dugu. Bai. Euskararen eguna, korrika, euskaraldia, kilometroak, beharrezkoak dira, noiz arte? Nei kriston txuti emate, nik korrika etortzean ian da, bizit. Korrika nire. Bai, ikusi jendia, euskalduna hemen gaude, eta geho lurraldetasunak ineke
Asko iteit, adibidez, ikustia da korrika maineru baten daola, eta jendian, eta ez dela gehatzen, da euskaren eguna, eta nire berditut, tartien berditut. Gauza hudek soberan ez da bela, ondo da bela. Eta zertako balio du, jendia gehiago kontzientzietzeko edo pixkate bultzada bat emateko. Olako gauzak eta egiten dieuri pixkat reaktibatu. Nire asko poste dit, olako gauzak. Igual, gurixek izan duna, o bertso saiotan, o nola dana, ja, jende euskalduna dana. Han badakigu danak euskaraz dakitela, eta izan da, ez dakiteko betari euskal musika, eta bai, nire ere postu iten hau, bai. Badia ze batzuk, ekimen batzuk esateko hemen gaude, ez? Baina hemen gaude esan beharra dago, esan edet, hori da zaurgarritasun baten ondorio da, esan edet, hori behar baldin badezu da, egoera ez talako akaso behar luken bezalako da. Nik uste egun horietan ere guretzat izaten dela bisitasun hori bezala eta venga, ondo aia eta horrela jarraituko dugu edo motivazio hori bezala ematen dizula eta netzako azkenean festa giroko gauzak izaten dira eta da ez, festakin lotzea baita ere gizakia geha, no? Eta orduan gizaki bezala erlazionatzea gustatzen zaigu, eta horrelako momentu haundi eta masiotan dano gaude helburu beharekin, no? Elkarrekin, helburu berdinakin, no? Orduan lagungarria bada, baina iruditzen zait hori, gero ere eman behar dugula gure egunerokotasunera. Zer egingo duzu, getariak euskalduna izaten jarraitu dezan? Nik uste, barneratuta izan beharko nukela aurrenengo hitza gu behintzat euskera zitea. Bai, hori oso garantzitsua. Bai, nik uste horrek pila bat baldintzatzen dula ondorengo elkarrizketa guztiak. Eta hizkuntza jabe eztian hoiei, eta getairatorrian hoiei edo, bideak zabaldu. Eta geu izan eredu, ezta?